Zeberek erran bezala, liburuak zer barkaturik ez du izena, eta nire bosgarren novela da. Ezakite, norbaitek ja, bost novela atera dituenean, badirudi alako, ezakite, heldutasun batera edo iritsi dela. Ezakite, irakurlek inolako heldutasun arrastorik aurkituko duten novela honetan. Niri behintzat, betiko lanak eta zailtasunak eta trabak eman dizkite novela hori idazteak. Hala ere, pozik gelditu naiz, baina beti bezala irakurlek izanen dute azken hitza eta haiek erranen dute pozik egoteko motiburik egoten dudan ala ez. Portadari erreparatuta, ohartuko zineten hau ez dela novela rosa bat edo halako zerbait. Nolabait definitzearren, erranen nuke novela polizia novela bat dela, edo thriller bat, eta batez ere, suspentsezko novela bat. Suspentsa baita nire ustez novela honen osagai nagusia. Nik oso garbi nuen, hasieratik, novela hori idazten hasi nintzen egunetik oso garbi nuen, irakurlea harrapatuz egin nahi nuela, lehenbiziko kapitulotik harrapatuz, eta novela osoan zehar, kastigaturik eraman nahi nuela, azken orrialderaino bertaraino. Alde horretatik, aurreko lanetan jorraturiko hildoari jarraitu diote novela honetan ere, eta segurenik, aztuen mendekoa edo arrotzanen eskuak irakurri eta gustoko izan zutenek, gogokoa izanen dute novela hau ere.